Laborariak ondorioz, besoak mukuru mozkin gera zitezkeen Dona Pauleko edo Mauleko azoka estalien egietarik izurtzen zitzaizkien koterenpean. Teknikariak arras pragmatikoa zirudien, bazekien zer obratu behar zen, buruaz beste egin gabe, merkatuari egokitzeko. Ahots finko eta leunez ari zen, hitzak lainoki errokan pausatuz, teknikari baten maneran, funtzean. Elkarrizketa mamitsua behatzen nengoen artean, gaztetan anitzetan entzunaz oroitzen nintzen. Laborantzatik bizitzekotan bilaka zaitez teknikari. Eta gaurko egoeran hobe zen, hala izatea, Axurieko izle baino. Garai batean, artzain bakarti bihurtzeko gogoan eukan, baina nekazaritzako ametsak zango pilatu nituen aski laster. Aitzurraren giderrak aurrak odoletan babatzen zizkidalako. Hau erran nintzen. Teknikari edo kontularirako bokaziorik ez, eta erabat abandonatu nuen sektore primarioan kokatzeko NSD leiala. Hitzaren belardiak ahaltzen ditut argatik. Destera zahar burbuiatzuetan, mihiak eta mintzoak zorrostin saiatzen naiz goldeak beti nabara txikiz, baina hau beste historia bat da.